Egun on guztioi, eskerrik asko prentsaurreko honetara etortzeagatik. Dakizuen bezala prentsaurreko honen helburua da astelehenetik aurrera, astelehenean hasi eta asteartera bitartean Gipuzkoako Foru Aldundiak gobernantza irekia eta lankidetzazkoari buruz antolatu dituen udako ikastaro honen berri ematea, helburuak planteatzea eta beren edukiak zeintzuk izango diren erakustea, adieraztea eta zuekin konpartitzea. Beraz, eskerrik asko prentsaurreko honetara etortzeagatik, ze guretzat oso importantea da. Prentsaurreko honetan, dakizuen bezala, gobernantzazko gaiak landuko ditugu eta gurekin daukagu Carmen Egües. Carmen Egües, denok dakizuen bezala Euskal Herriko Unibertsitateko udako ikastaro hauetako zuzendaria da eta Euskal Herriko Unibertsitatearekin lankidetzan ja urte batzutatik hona antolatzen dugu ikastaro hau, beraz ez da Gipuzkoako Foru Aldundiaren ardurapean bakarrik egiten den ikastaroa, baita Euskal Herriko Unibertsitatearen partaidetza, lankidetza eta kolaborazio estuarekin, eta orain emango diote berari hitza, eta baita ere nire ezkerretara Imanol Lasa, gobernantza eta gizartearekiko komunikazioko diputatua, etorkizuna eraikiz bultzatzen ari da bere departamentutik eta aldundi osoaren estrategia bezala, eta beraz ikastaro honetan ez zutabe garrantzitsuenetako bat. Eta nik, Gipuzkoako diputatu nagusiaren gabinete buru bezala, ikastaro hau zuzentzen dut, hitz egiteko modu bada zuzentzearena, ze benetan ikastaro honen atzetik talde handi bat dago, diputatu nagusiaren gabinetea, bereziki zuzendaritza estrategikoa, Sebas Zurutuza hemen dago, eta gero, hau azkenean talde lan bat da, eta nere zuzendaritza esango nuke kasik testimoniala besterik ez da. Besterik gabe, Carmeni pasako nioke hitza eta gero Imanoli. Mila esker, Xabier. Lehenik eta behin Euskal Herriko Unibertsitateko uda ikastaroen zuzendaria naizen aldetik, eskerrak eman nahi dizkiot Gipuzkoako foru aldundiari. Izan ere, bere etengabeko laguntza eskaintzen digu urte diputatu nagusiaren gabineteko arduradunari gaur aurkezten den jarduera uda ikastaroen baitan antolatzeagatik. Unibertsitateak gizartearen motorra izan behar du, eta uda ikastaroen egitekoa da gai berritzaileak jorratzea, mamitzea eta gizarteratzea. Horretarako aditu onenak ekartzen ditugu. Etengabe aldatzen ari den gure gizarte honetan beharrezkoa da ezagutza berriak barneratzea. Bide honi jarraituz Euskal Herriko Unibertsitateko uda ikastaroak dagoeneko erreferente bilakatu gara. Gipuzkoako Foru Aldundiarekin elkarlanean antolaturiko gobernantza irekiari buruzko ikastaro hau guzti horren isla da. La Fundación Cursos de Verano de la Universidad del País Vasco sirve de plataforma de encuentro y debate para abordar de forma independiente y plural las cuestiones esenciales que afectan a nuestra sociedad. El curso que se presenta hoy, organizado por la Diputación Foral de Guipúzcoa en el marco de los cursos de verano de la Universidad del País Vasco relativo a la gobernanza abierta, pretende favorecer el intercambio de información, ideas y opiniones. Los ciudadanos han perdido la confianza en los valores, instituciones y elementos de representación política. Y la confianza es uno de los principales baluartes de la democracia. Desde cursos de verano de la Universidad del País Vasco queremos suscitar el debate con analistas de prestigio para promover las reformas necesarias que regeneren esa confianza. Besterik gabe, mila esker. Mila esker, Carmen, benetan, gure esperientzia, aldundiaren esperientzia, Euskal Herriko Unibertsitatearekin, esperientzia emankorra da, zeren beti topatu izan dugu lankidetza sendoa, babes guztia, eta aurtengoan ere, aurtengoaren horrela da, horrelako ikastaro bat ondo ateratzeko ezinbestekoa da, denon lankidetza. Nik aipatu nahi nukeena da, udako ikastaro hau ez dela gauza isolatu bat, ez dela gauza bat, bapatean bururatu zaigu gobernantzari buruzko ikastaro bat antolatu behar dugula, ikastaro akademiko bat, eta beraz ikastaro hori egiten dugu, baizik eta oinarri sendo bat duela. Eta oinarri sendo hori da hain zuzen ere, gobernu honek. Gipuzkoako Foru Aldundiak eta osatzen duten bi alderdiek apostu estrategiko bat egin dutelako gobernantza eredu berri baten alde eta gobernantza eredu hori aldatu egin behar dela. Eta gobernantza eredu horren gidaritza darama Gipuzkoako Foru Aldundian Imanol Lasa diputatuak eta orain berari emango diot hitza. Eskerrik asko Carmen, eskerrik asko Xabier, egun on guztioi eta ongi etorri. Atzo aipatzen genuen gure gobernu kontseiluaren erabakiaren berri ematerakoan, agenda berri baten atarian geundela. Eta hor lau ekimen garrantzitsu aipatzen genituen. Alde batetik eta lehena irail honetan da udako ikastaro hau. Guretzako bere biziko garrantzia duen udako ikastaro hau. Beste aldetik, gobernu kontseilu ezohiko bat izango dugu baita irailaren erdikaldean proiektu estrategikoak eskuartean ditugun horiek danak ondo definituak nahi ditugulako baita partekatu herritar guztiekin. Politika orokorreko eztabaida ulertzen dugu baita irail honetan bukaeran diputatu nagusiak nola ez beste alderdi guztietako ordezkariekin ere partekatuko ditu, zeintzuk diren etorkizuna lantzerakoan Gipuzkoako lurraldeak landu beharreko proiektuak, ekimenak eta moduak, bai? Ez da bakarrik zer, baizik eta nola egin nahi dugun egin lanketa guzti hau. Beraz, guk kurtso politiko berri honi ilusioz nola ez, eta lan egiteko modu berriekin gatoz. Ilusioa bai, lan egiteko moduak ere guztiz aldatu egin nahi ditugulako. Ikusten dugu beraz, gure aldetik beste anbizio politiko bat dugula, anbizio handiko apustu bat egitera goazela, herritarrekin egin nahi dugula lan egin, herritarrekin eta Gipuzkoako gizarte kapital sozial guzti hori aintzat hartuta, dagoeneko enpresa eta eragile askotan lanean ari dira gurekin, eta bigarren ikasturte politiko edo legealdi honetako bigarren alde honetan apustu edo aldaketa importante bat ematera goaz. Decía, por tanto, y lo venimos repitiendo desde el inicio de esta nueva andadura o en este nuevo curso político en el ecuador de la legislatura, y una vez afrontado también los problemas que tenía el territorio de Guipúzcoa, vamos a afianzar el futuro del territorio con nuevos proyectos y con nuevas maneras de trabajar, teniendo en cuenta no solamente al ciudadano y la ciudadana, sino a todo ese capital social que hay en el territorio, que ya está trabajando con nosotros de una manera colaborativa, participativa, transparente, para construir el futuro de Guipúzcoa. Es una apuesta muy ambiciosa, que de verdad estamos muy ilusionados en el territorio de Guipúzcoa. Creemos también que hay un contexto social, político y económico que ayuda a esto. Ahí están los datos de recaudación, somos el único territorio también con una tasa de paro de un solo dígito actualmente. El número de ventas en las empresas está creciendo, también el número de exportaciones. Con este contexto, por tanto, social, económico y político, con un ecosistema también que hemos creado en el territorio de Guipúzcoa, con nuevas inversiones y con una nueva ambición, queremos afrontar también el futuro del territorio. Pero también apostando desde la Administración por un nuevo estilo, por una nueva gobernanza, trabajando en red de una manera colaborativa, insisto, de una manera transparente y afrontando el futuro. Porque así lo indican además la ciudadanía y la ciudadanía guipuzcoana en los diferentes estudios sociológicos que hemos hecho y encuestas también que han sido dados a conocer. La ciudadanía guipuzcoana está preocupada con el futuro y, por tanto, a ese futuro vamos a hacerle frente no solamente desde el punto de vista de la Administración, también teniendo en cuenta la opinión, las ideas y las aportaciones del mundo empresarial, del mundo social, teniendo en cuenta también todo el trabajo de investigación que están desarrollando las universidades también afincadas en Guipúzcoa. Teniendo en cuenta todo ese know-how, vamos a hacer frente, insisto, por un nuevo estilo de gobernar en el territorio de Guipúzcoa. Y también abriéndonos cada vez más y apostando por nuevas redes, por nuevas colaboraciones, por nuevos convenios con expertos también que abordan estas cuestiones. en el mundo entero. En el mundo entero. Por tanto, a estos retos, que no solamente los tiene el territorio de Guipúzcoa, los tiene también en este momento muchas administraciones y que también está haciendo frente. Tenemos también temas muy guipuzcoanos, como puede ser el de la seguridad, que de repente vuelve a coger auge y actualidad. Está el cómo hacemos frente también a los retos que presenta la sociedad guipuzcoana, como es una sociedad cada vez más envejecida, la ciencia, la tecnología, la investigación, la electromovilidad. Bueno, hay muchos sectores y en todos ellos la Diputación Foral de Guipúzcoa y todo ese capital social del territorio de Guipúzcoa de la mano en un nuevo estilo de trabajar, apostando por una nueva gobernanza. Vamos a poner en marcha en esta nueva agenda de gran calado en el territorio de Guipúzcoa y que vamos a liderar desde la Diputación Foral de Guipúzcoa. Por tanto, en este nuevo curso de verano que ahora entrará Xabier Barandiarán a explicitar quiénes son los ponentes y cómo vamos a trabajar a partir de ahora, se trata también de que este territorio que es muy abierto a las aportaciones, a trabajar en red, pues también lo podamos hacer con administraciones y con ponentes de primer nivel. Besterik ez. Oso ondo, eskerrik asko, Imanol. Nik hasi nahi nuke esaten udako ikastaro hau etorkizuna eraikitzen barruan kokatuta dagoela, ez dela gauza isolatu bat, eta etorkizuna eraikiz, Imanol Lasak aipatu duen bezala, gobernatzeko eredu berri bat da. Eta zuek galdetuko duzue, bueno, eta zergatik gobernatzeko eredu berri hori, ez? Lehen kafe bat hartzen aritu gea, prentsaurreko hontara jaitsi aurretik, eta nik esaten nuen edozein etxetan edo edozein enpresatan konturatzen garela, ba hori, gure bizitza benetan aldatu egin dela, ez? Ikusi besterik ez dago gure alabek nola erabiltzen dituzten telefono mugikorrak, nora joaten garen oporretara, geroz eta enpresa gehiago daude munduan bizi direnak, debate berriak sortu dira munduan, aldaketa klimatikoarena, Imanolek aipatu ditu, seguridadearena, eta hainbat errealitate berri sortu dira. Eta errealitate berri horietan murgiltzen hasi da dagoeneko ja gizartea. Etxeetan hasi gara, gure enpresak hasi dira, gure erakundeak, gure lanlekuak, aldaketa horrien berri izan dute, eta hor transformazio handi bat dator. Eta benetan paradigma aldaketa handi bat bizitzen ari da gure mundua. Eta guk egin genuen hausnarketa bere garaian izan zan, hain zuzen ere, administrazioa eta egitura politikoak ezin direla hortik kanpo gelditu. Eta egokitzapen lan bat egin behar dela. Eta egokitzapen lan hori egiten ez baldin bada oso zaila izango dela herritarren aldetik konfiantza izatea etorkizunean. Eta horregatik sortu zen Etorkizuna Eraikiz. Bi hitzetan bakarrik esango dut zer da Etorkizuna Eraikiz, Gipuzkoako gizarte eragileekin eta Gipuzkoako herritarrekin, Gipuzkoako Foru Aldundiak sarean lan egiteko gobernu eredu berri bat, hain zuzen ere etorkizunean ditugun erronkei aurre egiteko. Gipuzkoa iraganeko debateetan dago oraindik. Eta iraganeko debate politikoak alde batera utzi behar dira eta etorkizunari heldu behar diogu. Etorkizunean dauzkagulako benetako debateak. Eta Etorkizuna Eraikiz orain ez dut esplikatuko dena zer dan, udako ikastaroan izango dugu aukera hori egiteko, baina esan behar da, iaz Etorkizuna Eraikizi buruz hitz egiten genuenean, helburu bati buruz hitz egiten genuela, baina ia urte beteko esperientzia izan duela Etorkizuna Eraikizek, eta Gipuzkoa Labek martxan jarraitzen duela bere proiektu berrikuntzako proiektuekin, Gipuzkoa taldean sortuta dagoela eta gobernantzako diputaduak ia lanean diharduela horrekin, unibertsitateko konbenioak dauzkagunak beren emaitzak ematen ari direla, eta etorkizunen baitan planteatu ditugun proiektu estrategiko berriak, bereziki Sebas Zurutuzak zuzentzen dituenak, partaidetza enpresetan langileena, kontziliazioko zea, Pasaiko erresidentzia, alegia etorkizuna eraikiz dagoeneko errealitate bat da gure lurraldean. Eta udako ikastaroa hain zuzen ere, hor kokatzen da, eta guk nahi duguna da udako ikastaroa izatea, eztabaida gune bat. Eta eztabaida gune bat ez bakarrik esplikatzeko guk ze ondo egiten ditugun gauzak, baizik eta nagusiki ikasteko. Ez? Udako ikastaro hau, gobernantza ireki eta lankidetzazkoari buruzkoa da, eta beraz ikastaroaren helburua da estudiar los modelos de colaboración abiertos. que existen desde el punto de vista de la gobernanza en el mundo y, además de contrastar nuestra experiencia con otros agentes relevantes que están estudiando y aplicando sistemas de gobernanza abierto y de colaboración, pues además de contrastar lo que nosotros estamos haciendo, sin duda también aprender de ellos. Es una oportunidad, digamos, desde el punto de vista de la Diputación Foral de Guipúzcoa, de un lado, para aprender, debatir, contrastar, adquirir conocimiento, pero también de configurar redes. No tendría sentido que organizáramos un curso de verano estrictamente en términos de reflexión. Las personas y las organizaciones e instituciones que participan en este curso de verano, después la Diputación Foral a lo largo del año va a establecer una serie de colaboraciones que después van a surgir mucho efecto y vamos a trabajar con ellos. Es decir, no vamos a limitar la reflexión a estos 2 días, que van a ser muy intensos y muy, muy interesantes, y al mismo tiempo vamos a intentar que Guipúzcoa esté cada vez mejor conectada, digamos, con centros de interés, tanto en términos de producción como en términos de generación de conocimiento, para que podamos abordar las cuestiones relativas a la gobernanza. Este curso de gobernanza, yo diría muy brevemente, que desde un punto de vista académico roza la excelencia, es decir, las personas que saben de gobernanza están en este curso, Las personas que saben de gobernanza, que tienen prestigio a nivel mundial y que tienen una contrastada experiencia tanto en la producción académica como también desde un punto de vista de la gestión práctica. Es un curso plural, es un curso que está lleno de personas con concepciones políticas, ideológicas y académicas distintas. En nuestro criterio a la hora de seleccionar el profesorado ha sido experiencias avanzadas en gobernanza. Por tanto, nos encontramos con un elenco de personas, de hombres y mujeres, de una enorme diversidad desde un punto de vista conceptual y experiencial, también ideológico, y por lo tanto es muy rico desde ese punto de vista. Y finalmente, la tercera característica que yo destacaría es que esto no va a ser estrictamente un análisis puramente teórico y academicista, sino que hay una especie de construcción teórica a partir de las experiencias existentes. Nos interesa lo práctico, nos interesa extraer conclusiones para que después podamos aplicar aquí en Guipúzcoa, ¿no? Contrastar lo que estamos haciendo y aplicar. Y, bueno, muy brevemente, decir que vamos a tener una conferencia inaugural, hain zuzen ere, Harvard Kennedy Schooleko irakaslearena, bertan parte hartuko du John Donahuek, 4:00 astelehenean hasiko gara, bere hitzaldia izango da hain zuzen ere, gobernantza eredu berria, kolaborazio publiko-pribatuei buruz hitz egingo digu. Hitzaldi hau saiatuko da hain zuzen ere panoramika osoa eskaintzen gobernantzarena mundu mailan eta bereziki mundu occidentalean. Gero oso hitzaldi interesgarri bat izango dugu Espainiako estatuko INAPEko presidentearena, Manuel Arenillarena, gobernantza gaietan oso gizon jantzia da, eta gobernantza irekiaren egoerari buruzko azterketa bat egingo digu. Eta uste dugu oso interesantea izango dela, besteak beste lortuko dugulako halako egoeraren berri edo radiografia orokor bat izatea. Eta gero ja lehenengo egunean pasako gara kasu konkretuak ikustera. Ze bereziki interesatzen zaizkigu Gipuzkoaren tamainan egon daitezkeen guneetako gobernantza kasuak. Eta hor, joango gara Kolonbiara, Kolonbian badakizute Medellin gizarte berrikuntzaren alorrean oso gune aurreratua dela, Kolonbiak arazo asko ditu, baina beste alde batetik gizarte berrikuntzan azkeneko urteetan izugarrizko aurrerakuntzak egin ditu. Laura Gallego izango dugu gurekin, aztertuko dugu baita ere Txileko kasu bat, hain zuzen ere Santiagoko area metropolitanaren kasua, eta baita ere Nuevo León Mexikoko kasua aztertuko ditugu. Hiru kasu horiek aztertuko ditugu, kasu hontan Ariel Ramirez eta Lorena Pulidoren eskutik. Bueno, hemen programa badaukazue, edo bestela banatuko dizuegu eta ikusiko duzue, ez? Baina alde batetik nahi duguna da, bueno, egoeraren berri izan, eta gero beste alde batetik nahi duguna da kasu konkretuak aztertu. Bigarren egunean, edukiko dugu baita ere, zera bat, oinarrizko hitzaldi bat, kasu hontan, Estatu Batuetatik Maxwell Schooleko dekanoak, hain zuzen ere gobernantza kolaboratibo pribatuari buruz eta gobernantza irekiari buruzko hitzaldi bat eskainiko digu. Eta gero, hitzaldi orokor horren baitan pasako gara baita ere kasu diferenteak ikustera. Eta hor, adibidez, Paris 27 erregioko kasua ikusiko dugu, Julien Defaten eskutik. Aztertuko dugu baita ere Australiako esperientzia. Australian bertan izango dugu Australia meridionaleko lehen ministroaren gabinete burua izan zena, eta bertan esplikatuko digute zer nolako prozesu demokratizazio prozesuak eraman zituzten aurrera gobernantzaren ikuspuntutik. Eta hor baita ere, erdian kokatu nahiko genuke etorkizuna eraiki zen kasua, bai? Nahi duguna da etorkizuna eraikiz esplikatu, etorkizuna eraikiz zergatik sortzen den, nola sortzen den, nola funtzionatzen duen, eta nahi duguna da etorkizuna eraikiz egurtzea. Nahi duguna da kritikak egitea, nahi duguna da kontrastean jartzea. Eta esatea, horrek ez dauka pinta ona, hor pinta oso ona dauka, hemendik jo beharko zenukete, alegia ireki egin nahi dugu. Ez dugu inolako autokonplazientzietan erori nahi, eta munduko adituekin nahi duguna da, Gipuzkoa hobetzeko sistemak zehatzea. Eta ia, horrekin emango diogu bukera, bueno, Imanol Lasaren hitzaldi batekin, hain zuzen ere ikuspuntu, pixka bat politikotik zer inplikatzen duen etorkizuna eraikizek eta zer inplikatzen duen momentu honetan Gipuzkoan agenda politiko berri bat hartu nahi izateak eta etorkizunera orientatzeak, hain zuzen ere erakundea. Nik esan behar dut, udako ikastaro honetan, jarri genuela numerus clausus bat jarri behar izan dugula. Hori ere datu importante bat da. Pena da, eta amorrazioa ematen du, ikastaroan parte hartu nahi izan duen jende bat kanpoan utzi izana, baina egia esan, lekua zegoen eta lekua kasik-kasik estututa ere ia ez zegoen, jende gehiago sartzerik, eta orduan, aretoa gainezka izango dugu, hori pozgarria da, ze jendeak erakutsi du interesa, nik uste dut Gipuzkoan oraindik ere gai hauetarako interesa dagoela, baina beste alde batetik zenbait jende kanpoan gelditu zaigu, eta ez dakit beste modu batetara sortzen ditugun publikazioen bitartez, streamingen bitartez, beste modu batetara jarraitu beharko dute, baina, alde horretatik, izan duen harrerarekin pozik gaude, ez? Eta orain, bai Carmen, bai Imanol eta bai ni, galderaren bat balego, edo hausnarketaren bat, edo zerbait, zuen esanetara gaude. En castellano los casos más destacados y en los que se podía mirar Guipúzcoa de estos casos concretos a los que has aludido. Bueno, en realidad, hay bastantes casos en el mundo que intentan de alguna forma hacer una apertura a la gobernanza colaborativa. Pero casos de éxito que de manera efectiva hayan logrado un sistema de colaboración que trascienda a la institución pública y que busquen una convergencia tanto con actores sociales como con ciudadanos de manera efectiva, nosotros diríamos que hay una serie de referencias que a nosotros nos han interesado mucho, ¿no? Nos ha interesado mucho, por ejemplo, el caso que he comentado de en Australia, de la Australia meridional, donde realmente han construido un sistema de gobernanza de colaboración que en parte deconstruye sistemas de gobierno tradicionales y buscan puntos de encuentro con ciudadanía y con actores sociales que a nosotros nos parecen modélicas, ¿no? El caso de Nuevo León, por ejemplo, en México, también tiene elementos interesantes. El caso de Chile, por ejemplo, del área metropolitana que he comentado, yo creo que es un caso de digna mención. El caso de Medellín, por ejemplo, que es, yo creo que fue declarada Ciudad Mundial de la Innovación en el año 2014, que han hecho importante inversión. digamos, en todo lo que es la innovación pública. El caso, por ejemplo, de París 27, de la región París 27, es otro caso que a nosotros nos interesa muchísimo. Yo te diría que no hay un único caso que podamos decir, este es un caso ideal, sino que la gobernanza colaborativa y abierta está llena y sujeta a dinámicas de muchas características, ¿no? Entonces, seguramente tenemos que conocer todas ellas y intentar recoger lo mejor, intentar aplicarlo, lógicamente, no mimetizando, pero sí desde nuestras propias respuestas. El tema de la gobernanza pública y la desafección de la ciudadanía es fundamentalmente en las sociedades occidentales un problema serio que debilita a los sistemas democráticos. Y mírese de donde se mire, hoy en día nadie ha dado con una fórmula de respuesta desde un punto de vista democrático. Todos están intentando, digamos, buscar puntos de encuentro en orden a legitimar sus propias políticas públicas. Nosotros lo que tenemos claro es que toda receta de inversión pública en torno a la legitimación, a obtener una mayor legitimación de las instituciones públicas, pasa por una palabra que no puede convertirse en corsé estético ni en una operación de marketing, y es colaborar. Los sistemas institucionales actuales son excesivamente autárquicos, endogámicos y viven encerrados en sí mismos. Y por lo tanto, o se abren y tenemos la capacidad real, no marketingiana, sino real, de colaborar con los ciudadanos y con esa red activa, digamos, que funciona socialmente, o si no, realmente vamos a tener un problema de futuro. Es decir, ¿no? Y luego, estas instituciones a las que he hecho mención están tratando debates que son debates que ya están en la sociedad, ¿no? Ya están en la sociedad, ¿no? Cuando hablamos de conciliación de la vida laboral y de la vida familiar, seguro que todos los que estáis aquí tenéis alguna experiencia de tensión al respecto. Yo, desde luego, sí, ¿no? Todos, ¿no? Entonces, hay nuevos debates. Y yo voy a casa y encuentro que mi hija de 12 años está todo el día pendiente de las redes sociales y se abre un mundo que para mí es desconocido. Bueno, pues yo creo que cualquier empresa del territorio, que este territorio además, y Manuel lo ha recordado, ¿no? Es un territorio donde hay un importante PIB, tenemos empresas muy buenas que traccionan, que venden en el mundo, todo el mundo se está adecuando a un nuevo tiempo político. Y ese nuevo tiempo político es un cambio radical respecto a lo que hemos conocido en el siglo XX. Y las instituciones públicas nos tenemos que hacer eco de esos debates, ¿no? Y esa es la intención de Etorkizuna Eraikiz y del debate que vamos a tener. ¿Cuánta gente está apuntada en el curso? ¿Cuántos se han quedado fuera? Pues no sé cuántos se han quedado fuera. Sé cuántos he dejado yo. Quiero decir que me han escrito y les he dicho, pues no, pues por eso lo he dicho, ¿no? Pero hay 120 personas que van a participar, en principio 100, al acto inaugural también hay una serie de invitaciones más de carácter institucional y ya la verdad es que el espacio no daba para más, ¿no? Y la verdad es que es una pena. Sobre todo el perfil que asiste es un perfil, gente que está en las administraciones públicas, gente que está en el mundo universitario, también alguna persona a título más individual, ¿no? Pero la verdad es que es un tema que tiene muchísimo interés y todavía más trascendencia de la que muchas veces creemos. Bueno, beste galderarik ez baldin badago, eskerrik asko etortzeagatik eta egun ona izan.